txori bat. C'est moi qui décide s'il faut se lever ou pas. Costa a la costa, libre, alai, zoriontsu! Yupi, gora Euskadi! Independentzia! Bigarren parte honetan Ikurinaren historia landuko dugu, eta beraz ikusiko dugu Ikurina nondik etortzen den, zein izan diren bere hasierako ideia edo espirituak, zein eraldaketa bizi izan duen, eta horren ondotik nola edatu den, nola baliatu den, eta nola gaur egun zein ondorio edo zein ikuspegi baden Ikurin horren inguruan. Beraz, Sabino Aranarentzat, hau zen Euskal Herriko probintzia guziak biltzen zituen bandera. Dos. Eta dugu hartzen zisten bezala hainitz baliatu dena gaur egun. Beraz, Sabino Aranak nahi zuen hori izan ikur nagusia, izan da zedin ikur nagusia Euskal Herriko gizarte osoarentzat, zeren aintzin asmatu zuen beste ikur bat, baina asmatutako aintzineko ikur hori zen soilik bere ustez edo bere naikerian Bizkaiarentzako bandera. Beraz hor ikusten dugu diapoan ze eraldaketa edo gero ez da txipiago, bezabatzen alnazu bestenaz. Txorin bidaia ziko dugu bandera. Asko gira Bizkaiakoarekin. Sabino eta bere anaia, Luisek marraztu zuten lehen ikur bat, 1884ean, eta lehen ikur horientzat izan behar zen Bizkaiako bandera. Zenta behar da jakin Arana anaiek Euskal Herriaren independentziaren alde egin aintzin, Bizkaiaren independentziaren alde egiten zutela. Ados, zuten estapenean ikuspundu orokorro bat Euskal Herriarentzat, soilik Bizkaiari begira ziren. Eta marraztu zutelarik hori abiatu ziren zinez Bizkaiako historiatik. Abiatu ziren Bizkaiako historiatik, zeren badugu beraz erdian gurutze suri hori, gurutze suria dena beraz giristinotasunaren ikurra, eta beraz Arana nahien ikuspundutik Euskal Herria giristinoa da, eta giristinoa izan behar zen, beraz bere ikurrean, bere ikur nazionalean, agertu beharrezkoa zen. Hortakotz, azpian ikusten ditugun beste bertsioetan ere beti hor dugu eta beti agertzen da gurutze suria handi hori. Ondotik badugu gurutze berde bat, gurutze berde hori ongi segitu baduzue aintzineko partean San Andreseko gurutzea da. Eta beraz hor ere berriz badugu Arrigorriagako batailaren signifikazioa edo erran nahia, eta ala nola Bizkaitarrak borrokatu zirela horien independentziaren alde Leoneko erresumaren kontra. Eta beraz hori Bizkaiaren ikur bezala, Bizkaiako historia emaiten baitzaio. Eta bestalde badugu ere bai kolore berdea, Gernikako arbolari referentzia egiten baitio, eta Gernikako arbola da Bizkaiako eskubideen defenditzeko edo eskubideen askatasun eskubideen aldeko lekua. Eta bukatzeko
atzean badugu beraz kolore gorria, eta kolore gorriak aldiz erreferentzia egiten du Bizkaiako foruei eta Bizkaiako ahmariari, eta ere Bizkaiako ahmarian deia badugu fondo gorri hori. Gaur egun batzuek aipatzen dutela gorria dela euskal populua edo odolaren edo ez da pentsatzen garaian hori zenik aranaren astapeneko asmoa. Eta beraz, hori sortu zuen 1984ean, 1984ean, eta zonbait urte berantago, beraz, sortu zuen hasieran ikusi dugun bigarren ikur hori, baita sortu zuen provintzia bakoitzarentzako bandera bat. Ados? Baziren ahmariak ezagutzen zituen, errandugun bezala hor zazpiak bakar ahmaria ezagutzen zuen, baina kontsiratzen zuen provintzia bakoitzak konbertzuela bere ikur modernoago bat, ikur historiko horien ondoan. Eta beraz, gehitu zituen, edo sortu zuen provintzia bakoitzaren zat, hori, banderaren, euskal ikurin horren bertsio harinago, bertsio desberdin bat. Baina, bertsio hori aldiz ez da bat ere bere ganatua izan jendartean. Aldiz, lehena zabaldu da Euskal Herri osorat eta nahiko fite, eta gertatu dena da pixka bat arana nahien asmakizuna izan da, baina asmakizun hori pixka bat eskapatu zaie. Ez da joan horiek nahi zuen zentzuan, zeren Euskal gizarteak bere ganatu du ikur hori. Eta ondoko diapoan ikusten dugun bezala, askifite edatu da Euskal Herri osora, behaz hasiera batean hegoaldean, bainan ere iparaldera. Hemen badugu marrazki bat, Pablo Tiaken marrazki bat, direna kanboko iauterien marrazki bat, kanboko iauterien marrazki bat 1928koa. Ados, eta ikusten dugu marrazki hortan, badela frantses bandera, baina dantzariek ere eramaiten dutela ikurina. Eta beraz, gira soilik 21 urte asmakuntzaren ondotik, eta jada Ipar Euskal Herrian baliatzen da. Jada Ipar Euskal Herrian hor, baditugu herriko gazte batzuk, eramaiten dutenak ikurina, frantses banderarekin batera eta bermailan. Gogoan izan behar da, momentu hortan, iparaldeko gazte gizartean, girela 10 urte lehen gerla mundialaren ondotik, izan dela frantses nazionalismoaren sartze biziki azkar eta gordin bat iparaldeko gizartean, eta beraz badela frantses republikari lotzeko plantan ezarri den politika biziki azkar bat, frantses bandera badela denetan eta sartua dela, eta ondoan badugula kasu hortan ikurina bermailan, naiz eta ikurinak ez deus ofizialik izan, eta ez deus hori protokolo, ez izan ikur bat agertzen dena denetan. Ados, beraz, erran nahi du, nire ustez izan dela jende artearen bere ganatze bat ikur horrena. Eta horrek egin duela, Euskal gizartean jendea ezagutu dela bandera hortan, eta horrek egin duela ikurina zabaldu dela. Gero iparalde berda ala ere nabardura txiki batzari, hor iparaldean hor agertzen dena kanboko iauterietan aski anekdotikoa edo aski agarroa da. Ipar Euskal Herrian ikurina zinez zabalduko da, ondotik gerla zibila eta bigarren gerla mundialaren ondotik. Gerla zibilaren zat, ondoko diapoan ikusten dugu Amaiur bataioa. Amaiur bataioa beraz da eusko gudarosteko unitate bat, eta unitate horrek baliatzen du ikurina.
Beraz, 1926an, gerla zibila hasten denean, Espainiako Errepublikak emaiten dio Euskadiri PNV-ek aspalitik galde egiten zuen autonomia. Autonomia eskaeran ziren eta autonomia hori emaiten die, eta autonomia emaiten dutenean Euskadiko gobernuak, Euskadiko gobernuko sozialista batek, proposatzen du ikurina bilakadadin Euskadiko gobernuaren ikurra. Jakinda, garaian Euskadi ez dela soilik Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia, bainan Nafarroa ere bai. Ados? Adibidez begiratzen bada interneten atsemaiten bani bada Euskadiko gobernuaren irudirik, badute horien Ahmaria edo Ahmarian badira 4 probintzian ikurrak. Gaur egun Euskadin ez da hori sartzen, baina lehen Euskadiko gobernu autonomoan 4 probintziak sartzen ziren teorikoa. Teorikoa gelitzen da, zeren Euskadiko gobernua sortzen delarik jada eskuindar militarek, frankistak izango direnak, deia Nafarroa kontrolatzen baitute osoki. Eta beraz, implikatzen dirarik gerlan, ikurin hori, baliatzen dute Euskadiko gobernuak horien ikur ofizial bezala, eta EAJ-ari lotuak diren bataioi ezberdinek, ere baliatzen dute ikurina horien bandera bezala. Eta azken finean, gerla zibilan, ikurina bilakatzen da frankismoa, fasismoa borrokatu duen ikur bat. Eta hor badugu, nire ustez, aldaketa hala ere nagusi bat. Azken finean, baginuen hasieran Sabino Arana sortu zuena ikur hori nahikeriarekin sortzea ikur bat hori tradizioari lotua, giristinotasunari, aski atzerakoia, baina kontserbadorea, eta azken finean hor, deia eskapatzen zaio, ez da gehiago Bizkaiako bandera, eta gainera bilakatzen da fasismoaren kontrako ikur bat. Eta, hala ere, hori da aldaketa nagusi bat. Eta, ondoko urteetan, Euskadiko gobernuak 37an gerla galtzen du, behartua da Bilbo erortzen da, eta Euskadiko gobernua behartua da ies egitera Frantziara, lehenik, Parisera, eta gero Londresera, batzu joan dira Ameriketara ere bai, eta erbeste horrek izanen du efektu bat, nun eta ikurina zabalduko den, ies egitean, zabalduko den mundu osorat. Iesean den Euskadiko gobernuak antolatzen ditu kolonia batzuk, aur kolonia batzuk 20.000 aur inguru atera ziren Euskaditik, eta aur horien kudeatzeko, hazteko eta prestatzeko gerorako, eta aur horiekin sortzen dituzte dantza talde batzuk. Eta dantza talde horiek, elai taldea bezala adibidez, ibiliko dira munduan zehar, Europan bereziki, emaiten dantzaldiak eta ibiliko dira beti ikurinarekin. Eta hor ere, beraz, ikurina gertuko da Euskal Popularen ikur bezala, eta Euskal gizartearen ordezkari ikur bezala, eta horrek ere eginen du hartuko duela populartasun gerozta gehiago. Talde horiek ere, Ipar Euskal Herrian hainitz ibiltzen dira herrietan. Eta beraz, Euskal dantza tradizional taldeen moda hori ere talde horiek dute ekarriko Ipar Euskal Herrirat, garaian etzelakotz egiten dantza talderik zen usaia, dantza zen gauza popular bat, eta hori ikurinarekin egin dute, eta beraz, sortuko diren, Euskal Herrian sortuko diren beste dantza talde kasi guziak ere ikurina gero hortik landa hasiko dira baliatzen. Eta hor ikurina baliatzen dute Euskal Herri osoaren eta 7 provintzien ikur gisa, ala frankismoari resistentzia egiten dion gobernu horren ikur bezala? Bai, azkenean biak. Da, 7 provintzien ikurra da, baina azken finean da ere frankismoari resistentzia egiten dion ikur bat. Ze ikurina ere Frankok debekatzen du
1957tik zuzenean iruditzen zait. Data zen segur, zerbait da, kasik zuzenean. Eta berdin, Bigarren Gerla Mundiala intzinatzen delarik, Euskadiko gobernuak egiten du alduen guzia laguntzeko aliatuak, zenta badu esperantza Europa askatuko delarik nazismotik, ere bai, askatze uin horrek segituko duela Espainol estatura, eta Euskal Herria ere askatuko dela. Eta beraz, badute esperantza hori gertatzea, eta beraz, esperantza horren sustengatzeko, nahi dute Euskal Ahmada bat sortu, berriz sortu Euskal Ahmada bat. Eta beraz, badakigu Churchillek adibidez ez zuela sobera nahi, baina De Gaulek hori onartzen zuela. Eta beraz, Frantses Armadaren baitan sortzen da, 1954an, Gernika bataioa. Gernika bataioa, argazkitan duguna, Gernika bataio horrek parte hartuko du Frantziaren askatze guduetan. Bordale inguruan hor, bada Pointe du Gave, eta Pointe du Gave hortan partez bataio horrek du kenduko alemandarrei. Eta beraz, hor ere, ikurinarekin aintzinean egiten dute borroka. Eta borrokaren bukaeran, zonbait egun berantago, adibidez, De Gaulek nahi izan zuen medaila bat eman ordoki komandanteari, bataion horren buruzagia, eta ordokik SS-koa errantzion eta galegintzion ikurinari medaila emaitea. Zela bera zorionduak, baina bere bataioiko guziak eta euskaldun guziak, eta beraz ikurinari medaila emaitea galegintzion De Gauli. De Gaulek errantzuen ez dugu sekulan antziko euskaldunek egin dutena guretzako. Hemen zantzi dute gero. Real politika pasten da gero hortek. Eta beraz, Bigarren Gerla Mundialaren ondotik, bilakatzen da ikurina hori erresistentzia ikur bat. Eta ikusten dugun bezala, forma ezberdinak hartzen ditu, baina bilakatzen da ikur bat baliatua dena frankismoari desafio gisa. Kasik segidan, Bigarren Gerla Mundiala bukatuta, adibidez Joseba Elosegik ikurina igotzen du Donostiako katedralaren puntara. Askifite ondoko urteetan eta agertzen delarik ere ikurina baliatzen dute horien ikur bezala. Badugun bezala marazki hortan. Eta ikurinaren inguruan sortzen da dinamika bat. Ikurina kontsiratzen da Euskal Populuaren askatasunaren ikur bezala. Eta beraz bere erabilera zabaltzen da, ilegala da, baina pusatzen da horren alde. Eta badugu adibidez futbol partida hori, Reala eta Atletiken artekoan, non eta bitaldeetako kapitainek erabakizuten zelairat sartzea ikurinarekin eskutan, jakinda gara jortan ilegala zela. Zinez zen arrisku baten hartzea asumitzen zuten, eta azken finan hortik askifite, 1957an, frankismoa bukatzen den eta transizio demokratikoa hasten den behar momentuan ikurina legalizatzen da. Beraz bere baliatzea baimentzen da. Eta baimentzen den momentutik, ego Euskal Herri guzian ikurinak agertzen dira denetan, eta herriko etxe gehienetan, eta ikurinak ezarriak dira, eta denek baliatzen dituzte. Askifite, Espainol estatuak berriz eskua hartu nahiko du, eta ikurina onartuko du EAN, zeren ikurina bilakatzen da Euskadiko Autonomia Erkidegoko ikurra, baina Euskadiko Autonomia Erkidegoa ez da gehiago 4 provintzien autonomia. Soilik, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabarena. Nafarroa beste foru aldundi batean sartzen baita, eta horrek ere sortzen ditu gatazkak, eta hor ere izanen da berriz ere, ostion ikusi dugun bezala, ikurinarekin arazoak izango dira.
eta beraz, izan da hori aipatu ginoena ikurinaren horreretan izan ziren ikurinaren inguruan gatazkak. Hori bada Erlaitzaren blogean bada artikulu bat hori buruz kondatzen du nola Tolosan uste dut hasten dela hango pestenkari egiko etxean erabakitzen dute soilik ikurinaren ezartzea Espainiakoa ezagik gabe eta hor gobernadoreak hori igortzen ditu Guardia Zibilak, gero uste dut galde egiten duela garaiko EAeko lehendakariari, garaiko txeari zerbait egitea, ertzaintza igortzen du, eta bar, eta gero askifite horretan problema beharazoa gertatzen da pestenkari, eta hor kristoin gatazkak, kristoin borrokak karriketan, eta historio hori ikurina soilik ezartzea erabakitzen baitute batzuek, eta beste batzuek nahi baitute sustut inposatu Espainiakoa egiko etxetan. Beti ikurina bestearen menpe, eta ez bakarrik ikurina egi... Ez da gehiago agertu, Espainol estatuaren naikeria, azken finean da ados ikurina ilegalizatzen dugu, baina ikurina bilakatzen da gure provintzia baten ikurtxo bat, eta beraz Espainol banderaren ondoan izan behar den. Legala, baina menpe, eta... Eta berdin, Nafarroan, ondoko urteetan ere, Nafarroan saiatuko dira debekatzen ikurinaren baliatzea. Nafarroko bereziki Nafarroa iparaldean, herriko etxainitzetan ikurina soilik baliatzen zen, hasiera batean, etzen ez da ere Nafarroko bandera ezartzen. Baina, nahi da inposatu, bada hori, nabarismo edo nabarero ikuspundu hori nahi da bultzatzen da, azken finean bultzatzen da ikuspundu hori Euskaldunen arteko zatiketa indartzeko. Ez berdintzeko Nafarroa ez dela Euskal Herria, eta beraz Nafarroa bakarrik Nafarroa dela, eta beraz bakarrik Nafarroko bandera agertu behar dela. Eta horren ondorioz, gaur egun baditugu beti gatazkak ikurinaren inguruan, herrikoetxeetan debekatua da ikurin bat agertzea, naiz eta hainbat herritan oraindik ikurina baliatzen duten Nafarroa iparraldeko hainbat herritan. Eta adibidez badugu urte guziz Iruñako pestetan, txupinazoan gatazka, jendea, herri mugimendua, saiatzen baita sartzen ikurina plazan. Eta beti badugu hori erresistentzia ikur bezala, eta gatazkak herriko poliziarekin, eta izan dira batzutan istilu aski bortitzak, eta gertakari famatuena gaur egun izan da arrantzaleen ekimena, nola lortu zuten txupinazoa aintzineko minutuetan ikurin erraldoi bat kokatzen, tapatzen Espainol telebistaren transmisioa ere, eta erakusten Nafarroa Euskal Herria da. Zergat finan Euskal Herrian, beraz, behar bada garai batez bere abertzale mugimendu politikoaren ahuleziaren gatik, baina askifite ikurinaren baliatzea Ipar Euskal Herrian zabaldu da, eta kutsu aski folkloriko bat eman zaio. Eta gaur egun, eta aspalditik Ipar Euskal Herrian ikurinak ikusten dira baliatuak zentzu guzietan, komertzialki ere bai, zer dutzuet bazkelaren marrazkitxo bat, oartzen gira, ikusten dugu, denetan ikurina baliatua dela, eta beraz ez dakit zer den okerrena. Izaitea konfrontazio politiko bat ikurinaren inguruan, edo folklorizazio eta berreskuratze komertzial bat, ez dakit zeinek dion egiten kalte gehiena azken finean ikur hori. Biletan da menpekotasun politikoaren seinale. Kasu batean ale bada indar politiko handiago bat. Bada konfrontazio arki bat. Konfrontazio eta indar harreman
hemen iparraldean ez dena baita ez bada Bai. edo apala. Hala, apala da, eta en fet, atxamaitunt okerragoa dela ere, zenta azken finean, zakit jendeak ulertzen alduen, erten diozua, nako badia ikurniak dinetan, kritikatzen malin baduzu hori, jendeak gure ikurra da, normala da izaitea, euskaldunak dira, zakit ulermenaren aldetik nola... Ezakit jende... Bai. Galdu du abertzaleen artean, gero batzuentzat ez da sekulan izan ere, batzuentzat da regionalista, ikur regionalista bat, ez dakit Bretaindajen bandera ikusia den bezala, nahiz eta Bretaindaje batzuek ikusten duten nazio ikurra bezala, baina menpekotasunaren... Beste edukizare galkentzen dute, aliginen gogoetatzen eta kasik atxemaitu ditugu gaur egun pegatinak Ipar Euskal Herrian talde fasistenak ikurrein batekin, beraz, baliatzen dute ere ikur hori alta historikoki eta izan dela, ez da bat ere hori, baina nola berriz hartua den, edo poliziak ere orain usu badute ere haien uniformean ikurrein bat, eta horrek ikusten duzu nola eduki guztia eta historia guztia eta representatzen duen guztia kentzen duten. Mamina galtzen du. Eta gero bada ere jendea ez duena ezagutzen. Bada jendea eta ez dugu hori aipatuko gaur, baina bada jende behia, ez duena betiz bada ez historia, ez ikurrak ezagutzen edo biziki urgunetik. Nio joiniz duela 20 urte pentsatzen dut zela biarritze olimpikoa ona zelarik rugbian, beraz aspaldiko kontok dira. Anoetan egitzituztelarik partida batzu. Anoetan egitzituztelarik joan ginen matx batzuen ikustera eta Biarritze Olimpikoak egin zuen bandera egin zituzten, banatu zituzten, eta bazen BO-ko zera erdian, eta memento batez, entzun nuen zunbait aldiz, zela hori le drapeau du BO. Gero hori, duitzen zait, mito urbano bat dela pixka bat hori. Duitzen zait denek entzun dutela norbaitek erran zuela hori, eta hemen ezagutzen norbait. Entzun dut norbait erran duena entzun zuela behar da. Berko zela, iturria itzuri berko zen. Baina bai. Historia gari zientifiko bat. Berko da, ogoita bat gehen mendeko historiari bat gomitatu. Ikusten dira jende batzukola ez dutenak bat ere konsientziarek, eta ibiltzen direnak ikurinekin Gora Euskadi idatzia eta armariarekin erdian eta dena, eta... Xibazko. Hala. Egi urratxiko. Gora Euskadi bobak. Euskaltasuna ere ez baita gauza politikoa bezala ikusia, baina justu... hori... Identitate. Abijonen alde niz... Beraz, hala. Zuen hori, bada... Maitzen zen... Garaziko... Diputatua zena... Ibar Negarai. Berak erten zuen, zela la petite et la grande patrie. Hori da. Izaiten altzira euskalduna, baina frantsesa izan ez. Pentsatzen dut, nahiz eta ez den gaur egun nehor bere hildo politikotik aldarrikatzen, badela azken finan ideia horren biziraute bat. Hori biziki implantatua da. Euskal Herrian bada jende hainitz, euskalduna nahiz, momentuan frantsesa nahiz. Denak arazo izpirik horrekin. Eta Ibar Negajeren garaian, jendartea euskalduna zen, hizkuntzaz. Beraz, okaiten altzuen, olako lotura bat zuen nahi ala ez Euskal Herriarekin, hizkuntza baliatu zen hizkuntza jendartean euskara baitzen. Orain hori tipitzen ari da, edo leku batzuetan... Beste forma batzuk hartzen ditu. Adibidez, gaur egun ikusten dugu euskal izenak, adibidez, hainitz baliatzen direla, urrentzat. Baina hor batzuentzat, adibidez, hainitzek baituzte euskal izenak, baina euskara hitz bat emaiten ere. Badu beste forma bat hartzen du. Galdegin izenen ikerlari bati, zertan diren euskal izenak. Izan ditake, memento batez ikusten,
Gero, hariniz ez denez tipitzen hori ere. Bai, Ez dakit, moda efektu bat izan zela garai batez. Batzuek ere indar hegemana ezberdina baitzen eta bai, konfrontazioa ere gehiago baitzen eta kontzientzia abertzalea edo euskal kontzientzia azkarragoa zelakoan ere irradiatzen zuela jendarteko beste partetara eta beraz izen euskaldunak emaiten ziela. Gero behar ez da bat ere egia eta datuek behar erakusten dute oino bat direla euskal izenak. Ikerlari batek behar luke frogatu. Observazio ortografiarekin. Beste debatera bat da. Nola idazten diren euskal izenak. Ez egit, Amaia Igri. Itremarekin. Txomin zehatxerekin. Bontza, ikurina, ez da fini? Ina? Bai. Eta beraz, azken ikurra, hemen dugu Arrano Beltzaren ikurra. Beraz, Arrano Beltza, gaur egun ezagutzen dugun maneran, eskuina gertzen zaizuen bezala. Telesforo Montzonek zuen marraztu edo diseinatu, 1970 hamarkadan. Montzonentzat erraiten alda bere bizi politikoa edo bizi politikoaren bigarren partearen eredu nagusia izan dela batasuna. Montzonek beti izan nahi du euskaldun guziak batu, eta bereziki mugimendu abertzale politikoak batu izan nahi ditu. Sibertan saiatu zen 1975. Eta etengabe batasunaren alde egiten zuen. Eta beraz batasunaren alde egiteko espiritu hortan nahi izan zuen sortu ikur berri bat euskaldun guzien arteko batasuna markatuko lukeena. Eta beraz ikurina edo Nafarroko ahmariari edo zazpiak bat ahmariari egiten zitzaien kritikak pixka bat saiestuz. Eta beraz sortuz ere atsemanez ikur bat politikoki garbiago edo zuzenago edo baliagarriago izango zena. Eta beraz ikerketa historiko batzuen ondotik atseman zuen Sancho Zazpi edo Entxo Zazpia azkararen ikurretariko bat zela Arrano hori, Arrano Beltz hori. Eta beraz, Arrano Beltz hori baliatzen altzela, zergatik, Sancho Zazpi hori, Sancho Azkar hori, izan delakotz azken erregea euskal probintziak guziak bere kontrolpean edo bere eragin eremuan zituenak. Eta gainera izan da azken erregea Nafartara. Azken erregea Nafarroan sortua eta Nafarroakoa zena. Eta beraz, iruditzen zaion, azken erregea euskalduna zenetze, ondotik Champagnako kusiek zuterakotz segida hartu. Hori euskaldunen ikur bat bezala baliatzen aldela Arrano Beltza, euskaldun guziek baliatzen altzutena. Naiz eta Arrano horren jatorria ere ez den sobera argia. Gaur egun ez dakigu zergatik Sancho horrek Arranoa baliatzen zuen, batzuek diote bere amaren jatorrizkoa zela. Bere ama Frantzia iparaldekoa zen, ustut Normandiakoa, eta bere familia zen Degle familia. Baliatzen zutenak, bere amaren familian, Arranoa baliatzen zuten jada simbolo bezala aspalditik. Denak ez daukuzu. Barkatu. Bada zerbait. Laburua behar da. Spoil ez. Hala, Mexikar da. Kolonietatik dira.
Chicago. Red flag. Direkt. Eta, beraz, hori, sortu zen hori, hasi da baliatzen, eta geroztik baliatzen da, bainan haren baliatzea, edo haren zabaltzea ez da bat ere egin ikurina edo zazpiak bat ahmaria bezala, ziren azken finean ahano beltza gaur egun politikoki oso identifikatua egoiten da ezker abertzaleari. Nik dakidanez ez dugu sekulan ikusi PNV-ko norbait ahano beltz batekin ibiltzen edo berdin atxamanen duzue. Ez eta Montzon PNB-koa zen? Bai, baina hori asmatzean PNV utzia zuen eta ezker abertzalean sartua zen. Herri batasunaren sortzean zen. Sortua zuen herri batasuna ezker abertzaleak sartua zen buru belarri. Jatorriz? Torriz bai. Jatorriz edo. Jatorriz bai. Ministro izan zen, Agirre lehendakariaren ministro. Hori da, Gerla Zibila denbora delegatua zen. Armadako ministro edo? Barne ministro. Bai, delegatua. Darmanen bezala. Bai. Estaturik gabe eta poliziarik gabe. Bazen polizia bat, lehen ertzaintza zen. Zen Gerla Zibila denbora. Gerla Zibila bai. Eta utzi zueleari, eta gero erbestean urrundu zen, emeki Euskadiko gobernutik atera zen, eta EAJ-atik urrundu zen, EAJ-aren aktivismo eskasagatik, gerla ondoko markadetan. Eta gero ezker abertzaleari dutu zen, ieslari ezberdinen ezagutza egin zuelarik. Bada, liburu oso interesgarri bat hortaz hitz egiten duena, Dominik Erturiti bat egitatzea. Ana Jartea. Ana Jartea liburuan hori aipatzen da, adibidez. Montzon egon da hemen egietan, antzerki... Donibane Loitzunen bizi zen, beraz Montzon burgesa zen, bazuen bere bigarren etxe bizitza Donibane Loitzunen familiatik, Gerla Zibila intzin. Antzerki idazlea zen, besteak beste, eta antzerki taldeak ere eramaiten zituen, uste dute hemen eletan antzerkiak muntatzen zituen, eta egietan, eta eretan, eta Ustibajen ere uste dute. Agirreren ministro bat ibiltzen zen eretan antzerki muntatzen notatzeko. Eta ara, ustez egin dugu pixka bat abertzaletasunaren ikur nagusien itzulia. Beste batzuk ikusi nahi badituzue, ezagri komentarioetan. Zein nahiak duzue, like! Bozkatzen alduzue. Bozkatzeko zerriko ditugu, gehituko dugu berba bandera gurria, ez gabe. Hori ubela ere izan dira, martxoaren sortzian bazien ubelak bakarrik. Bai, ez da bai da iturri etengabea da banderena. Ez da eginergia da, nola aldatzen den kasik naturalki me aldatzen alda aldi batetik bestirak. Eta naturalki baino bada nire ustez jendarte edo mugimendu politikoen bere ganatze bat, eta nola moldatzen duten bere erabilera. Ostion aipatzen zinuen eskuin muturrekoek baliatzen dutela. Azken finan behar da eskuin muturreko horiek urbiltzen direla ere Sabino Aranaren hasierako ideologia ere. Beraz, ikur bat da, baduzu ikurra bera, baina bada zer egiten duzu ikur hortarik. Eskuin muturreko horiek ez dute kontzientzia mikoik, Sabino Aranak dola sortua, Sabino Aramen ideologia ez da hori guzia. Hor baliatua da... Txiklozing bezala.
Nola? Katxiklozi. Katxiklozing bezala, ikuste dute tipo bat bonetarekin, bizarduna eta lokala dena, eta... Dakizue, ere, t-shirt horrek badu izan bat, aian webgunean, eta kabino. Gero ez gira aranistak, ez gira asko Sabino Arana defendatzen baina. Sabino Arana, ere, kolonien kontrakoa zen, beraz. Bai, Kubaren independentziaren alde. Hala, baina Espainiako kolonien kontra. Eskuin mutriko horiek ez dakikete, segukenik. Frantzia dutela deiako. Eta Frantziako ikur bat bezala baliatzen dute. Aientzat da regionalismo gauza. Baina hori posible da ere, ez baita balitz mugimendu bat ikur bezala azkarra eta ikurina klarki Frantziaren kontrako ikur bat bezala baliatzen duena, lukete rekuperazio hori eginen. Hori posible da testu inguru batean ere. Etak baliatzen zuelarik ikurina eta bar, hor haien dako ez zuten baliatuko etaren... Bai, eta behar momentuan, ezakit ikusi zuen horiek, baina Ikaren garaian, izan zen, Ikaren kontrako mugimendu bat, Ikak salatzen zuen turistifikazioa, Ipar Euskal Herriaren eta bereziki kostaldearen turistifikazioa, eta Ikaren kontra joiten zirenek, zuten kanpaina bat turismoa bai, ikusi zuen hori nunbait, eta badira ostatu batzuetan ikusi dela zain aspaldi, baina baliatzen zuten hori egin zuten pegatin bat, turismoa bai, eta zen ikurin bat, eta erdian idatzia turismoa bai, beraz zen Euskalduna naiz eta turismoaren alde naiz. Beraz da identitatea markatzen du, baina ez politikoa. Ez politikoa. Edo nazio ekipiarena, menpe den nazioarena. Gero ari nintzen ikurrinarena eta iniz jokatzen da kirol munduan ere ez. Nola kirolariek erakusten dute ikurrina edo ez, edo ze banderaren pean ari diren, eta berrak gatazka, gaur egun biziren gatazka hainitz ere, kirol munduan zirela pixkat behiratzu, zegia 2019an eta kitorretzen zizten, Bixintxo Bilbaok ateratzen ikurrina munduko txapelketa, pilota txapelketa irabazi zuelarik, eta hor. Kriston polemika ere sortu zen horren inguruan, nahi zioten zigor bat eman, hainbat jende mintzatu zen horren inguruan, beraz, ala ere debekuarena eta holako gozak, ala ere oraindik garaikideak ditugu ere kasua horietan. Ikusten da muga batzuk pasten direlarik, badela segidan ala ere estatuen erantzun bat, eta kasu horretan izan da Frantziaren edo Frantse estatuaren erantzuna ere bai. Bandirak eta kentzen direlarik edo sortzen dira eskolako represioa eta unkitu baita Frantziako simbolo nagusia. Bin eskertxo bine? Lazarekin, espero dut ulergarria izan dela, argia eta zonbait ikasi. Guretako argi zen, hasiko dugu jenden erreakzioak. Promilka beteko dira komentarioak eta notifikazioak. Eta abonatu. Uste beti amotxas egin dut ere gaita. Aktibatu eskilatxoa. Txomini azken hitza. Mila esker gomitagatik eta espero dut laster arte. Costa libre alai zoriontsu. Yupi, Gorobskadi, independentzia.